Josa nidak dira zer dator, Alemanitik dator? Alemanin sortu zuen, lau lagun, eta mezklatzeko azkenen ariketa fisiko batzuk korrikarekin. Azkenen da... Alternatzen dira indarra eta korrika. Kilometro bat korrika eta gero ariketa bat egiten da. Beti 8 ariketa iguala dira eta beti 8 kilometro dira. Eta kilometro bakoitzen ostean, kilometro iguala da. Eta beti proba guztietan ordena iguala da. Ni hasi nintzen aurreko urteko iraila urrian. Egia esan, komentatu ziaten, hasi zela kirol berri bat, hemen gimnasio hau ezagutzen nuen ja, eta zen, probatuko, eta egia esan, eske oso kompletoa da, oso gogorra baina oso kompletoa da. Eta ni, eta usteetik gorre bai, engantxatua gaude. Bai, nire igual. Azkenen, hemen gimnasio enten entrenatzeko asko Spartan Race eta oztopo lasterketatako, eta justo hau batez zitzaigun, derrepente egun baten, komentau intziguen entrenatzeko ere bai, eta hasi ginen entrenatzen, eta hortik hilabetea, Madrileko lasterketa joan ginen. Bueno, uste biak batera hasi ginela, lehenengoa izan genuen aurreko urteko abenduan, Madrilen. Gero ni egon nintzen Las Vegaseko txapelketan, munduko txapelketan, eta haude hirugarrena Valentzikoa. Eta Igor egon zen Madrilen. Madrilen, gero Alemania joan nintzen Frankfurtea. Alemania Frankfurtea joan nintzen kompetitzea eta Valentzia. Eta aurten iteko asmoa dakau Espainiko Liga, 5 karrera diala, eta gero aparte Europea eta Mundiala, klasifikau ezkeo, bai. Han egongo geha, gerra ematen. Nik esango nuke oso gogorra dela. Oso gogorra dela. Dana eman ezkeo azkeneko proban ja, ni adibidez Valentzin aurrekoan, azkeneko proban ja neon ja mareatu hau. Eta bukatu nun, da ja, lerrin da barruan ezakazula ezer ja, etzan, eta egon etzan igual minutu eta erdi hor zin arnase hartu kasi, eta gaur aste artea eta oraindik gorputza nabaritzen da. Nabaritzen da kaina izan du asteburuan. Oso gogorra niretzako. Baita ere, azkenen ordu bete eta ordu eta erdin arten izatea denbora normalak, baina eske bukatzezu lerrin da, porque azkeneko proba arte gute bazea pixka gordetzen, azkeneko proban dana ematezu eta beti jende guztia lertikea. Kirola egiten duen edonork, nik uste, bai denbora gehiago edo gutxiago, baina bukatzeko gai izan beharko zen. Bai, azkenen bi mailatan diferentziatuta dago. Azkenen pro maila eta gero beste maila normala, azkenen pisu diferentzia askoa dago. Orduan ez duna asko prepatzen, beste beko mailan ike bau, ez da gehiungo problemi bukatzeko. Niretzako nik ezagutu duten gimnasio kompletoena da. Niri gimnasio honek eman ditena kristona izan da, ez naiz crossfit eta ez naiz asko ibili ez da, baina niretzako oso kompletoa da. Bai giroa, bai entrenatzaaren gertutasuna, eta lagunak eta dena. Behizena esaten bezala denontzat, azkenen hemen juntatzea urte askotako jendea, diferentzia askoki, bai mutila, neska, gazte, zarrak, kirolariak, ez dianak kirolarik, eozten kirolatan ibiltzen jendea, bai futbolista, korrikalarik, orduan, hemen pixka gure entrenamendu izatea daneoako balio hula. Orduan ez da oso zaila eta oso fisikoa jende helduntzako pixka larri biltzeko problemik edukiko duguna, baina eske danontzako balio gu. Orduan, hori da.